Kerman iesi. Ai, larrialdiak, zer? Kerman naiz, Kerman Ugarte Algortakoa. Nola nan zenbakia behar duzula? Hau larrialdi bat da. Ai, norbait jarraika daukat. Bai, hil egin nahi didate. Ea tiro egin didaten? Ez. Ea mehatxatu nauten? Ez. Baina, uste dut, zauritu egin didatela. Zer? Nola, badakidalako. Ara bestea. Ez didate jo. Baina, korrika nabil eta ezin dut aurrera egin. Ea basoerdiak edaten ibili naizen. Haizu, ez naiz txantxetan ari, Eskegi egin dit. Ai, ama. Hau, susto gizona. Zuri ere jarraitu egiten dizute. Jarraitu niri, no, zergatik? Bai, ezin dizute azaldu, alde egin behar dut, bestela harrapatu egingo didate. Lagunduko dizuna bezu. Bai, guazen. Harrapatu, jo, mehatxatu edota hil aditzek norkerako laguntzailea eskatzen dute. Harrapatu naute, jo zaitut, mehatxatu dut, edota hil naute esango dugu. Harrapatu didate, jo dizut, mehatxatu diot, edota hil didate, hortaz ez dira egokiak. Ai, ama, bidea hemen bukatzen da, uretara minduko gara. Horrezegatik esan dizut, itxaso aldera ez joateko. Zer egingo dugu orain? Ui, begira, igogailu bat, hortz eskutatuko gara, guazen. Kerman, ikusi duzu nolakoa den zure jarrekari zezun pertsona? Ez dut oso ondo ikusi, baina gu baino handixeagoa da. Horrelako ze handia. Ai, ama, galduta gaude, akabo, deitu larrealdetara berriro ere. Bai, beraraxe deituko dut, baina lehenik badazpada bila dezagun eskutaleku bat. Baina hemen ez dago non eskutatu, non sartuko gara? Ezal gaitezen paroan, hortxe, txikia da, baina aurkituko dugu non eskutatu. Baina Kerman atia itzita dago. Horixe besterik ez genuen behar. Horrelako zea da bizitza. Bueno, Kerman, ez eman amore. Zehaztasuna adierazteko, xe atzizkia erabiltzen dugu. Horixe besterik ez genuen behar. Hortxe dago ezkutatuta. Gu baino handixeagoa da, edota oraintxe etorriko da. Begira, hortxe, itxasuntzi bat, guazen orantxe bertan. Baina, zer dara bisu ez zeuek hemen? Barkatu, zurea da itxasontzia. Barkatu, baina hil egin nahi gaituzte eta itxasontzia behar dugu ihes egiteko. Igo zeu ere, bestela zauritu egingo zaituzte. Itxasontzia? Azkar, ikusi egingo gaituzte eta... Baina, itxasontzi honekin? Bai, hauxe behar dugu. Txikia da, baina, moldatuko gara. Gainera ez daukagu beste irtenbiderik. Bestela harrapatu egingo gaituzte. Urrutixiago joan beharko dugu. Ziztu bizia! Ai, non nago? Ametsa baino ez da izan. Bueno, amets gaiztoa. Beraz, inork ez nau harrapatu nahi, inork ez nau zauritu nahi. Ai, hau gau petrala. Ba, perandu xeago ez natuko naiz. Harrapatu naute, jo zaitut, mehatxatu dut, edota hil naute. Hoiek guztiek nork erako laguntzailea eskatzen dute. Beraz, harrapatu didate, jo dizut, mehatxatu diot, edota hil didate bezalakoak, okerrak izango dira. Bestalde, zerbait zehaztu nahi dugunean, xe atzizkia erabiltzen dugula, ikusi dugu adibidez. Oraintxe etorriko da, edo hortxe dago ezkutatuta, edota horixe besterik ez genuen behar. Ba, hause gaurkoa. Eta zuek, beti bezala, honekin edarekin, baina egin.